Germán, zuk nola bizi izan duzu zure genero identitatea? Txikitan ezkutuan, baita ere pixkat ez jakintasunetik, enekilako posible zenik. Nik 3 urtekin ja esan nun, mutila nintzala, eta, ulertu nuna izan zen, esan nuna gaizki zeola, eta nola ez nun baztertua izan nahi, broma zela esan nien, eta hor, ezkutuan eraman nun, 15 urterekin ere nire buruari planteatu nion berriro, ea mutila nintzen, baina bildur izugarria ematezean hori onartziak, eta 21 urtera arte, esango dugu isilpean eramanun zerbait izan zela, eta 21 urterekin ja lagun batekin eukinun konbertsazio bat, eta berak galdetu zian ea transa izango, inoiz planteatu nunea transa nintzen. Zer erantzun zenion? Nire erantzuna momentu hartan izan zen bai, eta gainera esan niona izan zen, nik badakit, jaio nintzenian nire bidea egin ahal izan banu, badakit ze bidea egingo nuken, eta ez da egin deten bidea. Eta esan eta gero, nik neburuai esan nion, ostras, ze esan dezu. Hau ez baldin badazuk benetan egingo zenun bidea, ze bidea egin dezu, eta orduan izan zen nire buruak klik intzun momentua, eta hortik gurasoi esan nien, mutila nintzela, mutil transa nintzela. Hori 22rekin? 22rekin, bai. Zein izan zen zure inguruaren erreakzioa? Oso ona. Egia esan alde hortatikan nik beti esaten dut zorte handie eukietela, bai lagunen aldetik, bai familiaren aldetik. Eta naiz eta zure inguruan erreakzioak onak izan, 22 urtetan isilean eraman zenuen bai zure genero identitatea? Bai. Ze irakurketa egiten duzu hortatik? Tristea iruditzen zait. Egia esan alde batetikan tristea iruditzen zait. Beste alde batetik superbibentzia bezala ikusten dut, ze zoritxarrez nik 15 urte neuzkanean 3. DBH-en nion garai hartan, gai hau etzan niri bintzat, entzun ere ez nun iten, entzuten nun gutxia Gran Hermanotik eta hortik entzuten nun, eta eredurik onenak ere etzian, eta atzera begira jartzen naiz eta superbibentzia bezala ikustet, garai hartan esan izan banu, ezakit ze pasatuko zan, da hau askotan pentsatu izan dudet. Ez dakit hemen egongo nintzeken gaur egun, esan izan banu. Zergatik? Ezakit alako inguruak nola erantzun gozun. Ematen diozun azalpena da gizarte transfo bat dagoela zure isiltasunaren atzean? Bai, zalantzari gabe. Nire isiltasunaren atzean, eta uste dut baita ere, heldu aroan nordian esan duten pertsona trans askoren kasuan ere bai, eta lehenago esan duten, ez dutenek esango baino asko, uste dut, oso gaizki pasa dutela, eta transfobia asko bizi izan dutela zuzenki. Ze beste seinale ikusten dituzuzuk gizartean egunerokoan, esatu duzuna, gure gizartea ez dago transpertsonentzat eginda edo pentsatuta? Adibidez, komunetara jute baldin bagera, aldageletan sartze bagera, ze esanik ez, ezta? Hor, ni adibidez aldageletara enitzan juten, mastektomia egin arte. Enitzan aldagela batera sartzen, eta hemen bi gauzan hasten dira. Alde batetik handago norberak bere gorputzarekin eduki dezaken disforia, eta nik adibidez nire disforia maila oso altua da, eta gorputzaren ez onartzea, ez? Gorputzeko zenbait atalekiko, nolait retxazua edo, baina retxazu hau dago lotuta karaktere sexualekin. Alegia ez da niri etzaitela gustatzen nire behatza. Nik disforianekan nire bularrekin adibidez, horregatik mastektomia eginun, edo nire hilerokoarekin nekan disforia, edo adibidez nire genitalekin ere badakat disforia. Baina hori, nien nintzen aldagela batera sartzen, mastektomia egin aurretik, bi arrazoi biengatik, transfobiagatik eta baita ere disforiagatik, eta gaur egun adibidez, ezagat inungo arazorik aldagela batera sartzeko, de hecho, sartzen naiz, baina dutxa irekiak baldin badia, nien naiz dutxatzen. Genitalen ebakuntza oraindik faloplastia ez dakat egina, eta bai disforia ez da bakarrik besteek esango dutenagatik, hori ere noski, baina baita ere ez naizelako eroso
sentitzen besteen aurrean. Orduan, ez dira bat ere inklusiboak. Eta nik uste gaur egun leku askotan maten dela dutxa irekien kontzeptu hori, eta aldagelak ere baita ere ez.